Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Historian zehar, ura izan da Euskadiko paisaiaren egituratzaile eta artikulatzaile nagusietako bat. Urak azaltzen ditu, neurri handi batean, lurraldearen milaka urteko okupazioa eta bertan ezarritako kokalekuak, iturburu, iturri, laku eta aintzira, ibai, uhar eta abarren bidez. Horregatik, gaur egun zaila da paisaiari buruz hitz egitea, urarekin eta bere inguruan sortu den ondarearekin lotu gabe. Hala ere, uraren euskal agentziaren Tantak podcastaren atal berri honetan, paisaia paregabe bat da protagonista. Gizonen eta emakumeen jarduera industrialak, zein uraren ekintza isilak zizelkatutako bat. Arroken kolore gorrixka, mendien berdea eta turkesa koloreko aintzira artifizialak dira, gaur egun garai batean ospetsuak ziren meategien bereizgarriak. La arboledaz edo zugaztietaz ari gara, izen hori baitu euskaraz. Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, ur ondarea. Behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun ondarea da ura. Guztion ondarea. Ur ondarea, guztiona eta guztiontzat. Grumeran izenez ezagutzen den mendilerroaren bihotzean dago duela mende batzuk, Bizkaiko artisau mehatzaritzaren jatorria izan zen inguru natural berdingabea. Oraintsuago, 19. mendearen bigarren erdialdean, burdina ustiategiak izan ziren euskal industria garapenaren eragile. 19. mendearen azken hamarkadan eta 20. mendearen lehen herenean izan zuen aldirik gorena, labe garaien sorrera eta oparotasunarekin. Aldi berean, meategien inguruan eraikitako 10 auzo txiki sortu ziren mendietan, eta behean, Bailaran, mehatzaritzan ospe handia izan duten herriak, Gallarta, Ortuella edo San Salvador del Valle, 1983an egungo Trapagaran izena hartu zuena. 20. mendearen erdialdean burdina zeinak agortuta, mehatzaritza eta industria jarduerak behera egin zuen 60ko eta 70ko hamarkadetan, azken aztarnategia, Gallartako Bodoballe mehatzea, behin betiko itxi zen arte, 1983an. Mehatze ustiategi gehienak aire zabalekoak zirenez, inguruko industria jarduera bertan behera geratuta, gizakiak kendutako espazioak berreskuratu ahal izan zituen urak. Eta garai batean, bereak ez zituen beste batzuk urez bete ahal izan zituen. Ur turkesetako laku paradisiako bihurtu dira lurpeko ur emariei esker. Bertan, animalia eta landare espezie ugari ugaldu da, korronte indartsu eta arriskutsuen-pean. Mehatze ustiategiaren orbainak non nahi ageri dira. Lurraren kolore gorrixkak, aintzira artifizial bihurtutako aintzinako putzuek, eta mehatzaritzarekin lotutako hainbat objektuk sorgintzen dute parajea. Garai hartako oroitzapen sendoenetako bat trena da. Gaur egun erabilera turistikoko funikular bihurtua. 1926an eraiki zuten La Reineta eta La Eskontrilla auzoak lotzeko, eta 80ko hamarkadan modernizatu egin zuten. Lurrari kendutako burdin preziatua, Euskadi, Cantabria, Asturias eta Galiziako burdinoletara eramateko mendietatik Galindo, Ugarte, Kauso, Portugalete eta Muskizeko portuetara eraman behartzen. Garraioak mehatzariz, mineralez betetako vagonetaz, aireko tranbiaz eta plano inklinatuz betetze zuen Grumeran mendilerroa. Garai hartako ibilgailuek ordubete baino gehiago behartzuten harana eta ustiategiak lotzen zituen 8 kilometroko antxitxarrezko bide bihurria egiteko. Plano inklinatuko mehatze garraioan inspiratuta, Jaime de Orue Olabarria diseinatzaileak bitarteko egoitzat jo zuen funikularra mineralak, salgaiak,
eta Grumeran mendilerroaren goialdean bizi ziren pertsonak kargatzeko. Zugaztietako mehatze herria, 1877an sortu zen. Trapagako mehatzaritza industriako langileen etxe bizitza eskaera handiari erantzuteko. Lehenengo etxeek, 5.000 biztanle baino gehiagorentzako edukiera zuten egurrezko barrako izarrek, estetika herrikoi eta historikoa eman zioten herriari, xarmangarria. Lehen kokalekuen ondoren, oinarrizko zerbitzuak sortu ziren. Denda, eskola edo mehatze ospitalea besteak beste. Bai, eta bertako gune emblematiko eta garrantzitsuenetako bat ere, sindikatua. Izan ere, Euskadiko historian langile kontzientzia handiena duen feudoetako bat da ordutik Zugaztieta. Eta langile mugimenduaz eta Zugaztietaz hitz egitean Dolores Ibarrurila pasionariaren irudia sortzen da. Gallartan jaio zen, eta funtsezko pertsona izan zen 1917ko greba orokorrean. Gaur egun, kale estu eta txikiz josita dago Zugaztieta auzoa, eta mehatze garaiko aztarna ugari ditu. Ondorioz, monumentu multzo izendatu zuten 2003an. Horien artean, egurrezko etxe bereziak eta harri zulatzaileen monumentua nabarmentzen dira. Zugaztietaren oroimenak lotura estua du Bizkaiko historiarekin eta ohiturekin. Anekdota gisa, Aliron hitza bertako meategietatik sortu zen. Hitzaren jatorria ingelesezko all iron hitzetan datza, dena burdina itzulita. Kalitate handiko burdinazko beta bat zegoen meategi haietarako sarbideetan idazten zen esamoldea. Aztarnategi bat hitz horiekin etiketatzen zuten bakoitzean, gogo biziz ospatzen zuten, langileen soldatan eragin positiboa izaten zuen eta. Horrela bihurtu zen, hain zuzen ere, all iron abestia Aliron. Eta Zugaztietako meategien alaitasunetik, Bilboko itsasadarraren ertzera jaitsi zen. Aliron, Aliron, el Athletic es campeón. Aliron, Aliron, Athletic, txapeldun. Zale zurigorriek oihu horrekin ospatzen baitzituzten lehoien garai hartako garaipenak. Uraren euskal ondarea ohoratzeaz gain, uretako pertsonaiez, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko harremanaz, Euskadiko ur bideskez eta bertako topikoez eta bar hitz egiten dugu uraren tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.